Bueno, lezioa maiatzan izan zen, ez da, bai, klabikula eta trokiterra purtu da mezan, baina, bueno, operazioarekin aurreratzeko nintzen, da, bueno, infekzioarekin eta, bueno, bi aldiz operau behar zen dozti eta plasma guztiak, eta, bueno, azkenean ja, kasi 6 hilabete eta gero ja kuraunaz, eta urtarrian ja mondozti ja elapto ja korridu aldautela, ez da, eta, bueno, momentuz egon da ja kasi hilabete internatzen Benidorm aldean, eta oso gustora aurkitu naz, gorputzak goguedeko burua bebai ez da, eta bueno, nahiko pozik nau, eta ja lezioa ja itxio talde batera. Aurtengo bigarren operazioa etorri jatenean nahiko bajo egon nintzen psikologikamente, oso gogorrain jaten jaua biliote bakarrik urte guztian korritzea, ez da. Zein arte, lesionatzen nintzen, baina beti temporada erdia, bentsat, 4-5 hilabete korritzen nea bezan. Eta, nahiko gogorrain jatezen, batez, estekoa zelako lehengo 20 urtiek, ez da, ja 50 urte ditut, eta heltzen da momentu bat, ez dakizula o aurrera joan, o atzerotz joan, ez da. Da, ez dakit nondik, hartu ditua zen jarrak, eta aurrerantz joanaz, pauso oso importante bat izan da etzien gelditzea, oza, klaru ez nabela nahi Italiara joan, ez da, lesio asko han bakarrik egotera hori oso gogorra da, ez da, bintzat etzien egotea, bintzat arropaute zauz gurotzuen jentiekin, ez da. Eta, hartu ditua zen jarrak, eta, lesioa ja aurrera doi, eta da, nik uste, ja nire bizitzen uste dela kostumbre bat hori ja lizinoena, ez da, eta ja, badakizu zer dan, da, hori barriro pasetie oso gogorra da, naiz eta ez izen lehenengo aldie, ez da, baina, beti, ez dakit, kirolari guztizok, ez dakit, beti nik uste beti aurreru itziken dugula, eta hartzen dugu zelain jarrak. Aurten etxeko ekipo batea zelointekeaz gelditzen eta, objektiboa bardinak izango dira, zen nire kondizioak ziren, munduko kopak urritzea gure nabela, ez da, olimpiadetarako klasifikatzeko, ez da. Eta martxoan hasiko gara, klasikakaz, Belgikakoak eta Holandakoak, eta baita munduko txapelketagaz, eta espero dutan lehenengo magustetan egotea. Eta gero, ja, uda partean izango ziren, bira eta Espainiako txapelketak, eta gero mundiala irailean, dana izango da, Londreserako klasifikatzeko postu bat gure delako. Nahiko ekipoarekin zauz, dekozuz lagunak, ez da, baina lanerako ordua, si te pueden pisar, palante, no? Orduen ondo naiz, baina lesioa dauzenien, ez bazara kuratzen, zure moduko beste 30 daude, ez da? Orduan, horrek asko bultzatu ozte, hemen mintzat batakit oso arropaute egon nazela, han bai neuen, ez da, ze Italiako ekipoa Geoxek, orain Geox dana gure zauen haurekaz jarraitu, ez da? Baina ez neukon indarrasko hainbeste lesioarekin kanpoan egoteko, ez da? Eta izen da, lesioena, lesio asko aukin joazelako horretik gure izen dut etxera etorte. Lehenengotan espero nabe, jenti ez etzen nabe, baina, beti, egun bateko kaixo, eta holan, bestelan ez naben esan ez etzen, ez da, eta nietzako da nahiko barria da, ez da. Eta, egon gara ja urtarrian egon nintzen ja lehenengo aztean konzentraute, eta, nahiko ondo egon nintzen aurekaz, aurek kristalako ilusinio edekien, nigaz oso posi dauz, nire bai aurekaz, eta espero dugu karreretan eta dana ondo joatea, eta